Ni noro tezen eskatza politi honetan, abela, arraiza joz. Julian Jantzi! Aspaldiko, zer moz? Ongi, ongi. Ongi eta, zer da zabiltzea do? Ba, bilabesa baten zai, lanean hasiko naiz telebista berri batean. Telebista berri batean? Bai. Ez da izanen NTB. Nafar telebista, hoxe bera? Xilegi hon, nik edauka saio bat hor. Bai zera! Bai, zuizein martxo. Asteburu honetan sortzen ikasbatozeko jaian egonen, naiz? Igande honetan? Bai. Ze hor, sarrigurenen? Bai. Nik ere saio bat horreta. Bai zera! Bai, agian elkarrekin. Oh, Julian! Ongilo, ez da? Bilak. Por cierto. Ai, bilabetxa, guatzai! Sarriguren eskola berria sortzen, Sarriguren herri bat sortzen. Gogoratu igandean, lagun guzti hauekin Sarrigurenen izanen gara Nafar telebistakook festari saltsa ematen. Eta gero, astelenean gaueko ziretan ikusgai NTB batek. NTB bat, baina telebistan non dago NTB bat, Julian? Hau indarra, 26? 26, baina Julian, Bai. telebista bersintonizatu egin beharra duzu. Beraz bain, zerraioan, biharren bezala sintonizatu eta NTB bat ikusteko gero izango. Xe? Ba, bani joa, igande betarte! Oso ongi. Jaio gorro!